ondoren, Donostiko ireki berri den Tabakalera kultur zentroen hasi nintzen lan nire indala urte. Orduan, Tabakalerako prozesu publiko pasan ondoren, praktika garaikideen arduradun bezala sartu nintzen indala urte. Orduan, ere lana Tabakalerako kultur proiektu hortan da, alde batetik sormenantzako garatzen nahi gen egitura danak diseinatzie eta bermatzie. Bestalde ere bai, nire zereginetako bestea da, izango litzateke erakusketa lerroa definitzea zuzendaritzarekin batera eta nire langideekin batera. Eta horren inguruan edo erakusketaren inguruan eta erakusketaz aparte sortu daitezken programa publikoen ere garapen. Gustatuko litzaikena gehien bada, nire lana alden eta publiko desberdin guzti gehien egientzea. Eta horrekin batera, hor bidien topatzen duzun pertsonekin eta beste proiektuekin lan egiten bai disfrutatzen, eta azkenien bideo horretan topatzen ditugun emozio eta praktika artistikoek ere nolabait elkarrekin joan daitezen.